Kaixo, guen erretaier gara, eta gaur iruzur estortzia zer den esanduko dizuegu. Iruzur estortzia deitzen zaio, norbaitek mezu baten bidez mehatxatzen zaituenean diru kopuru baten truke. Eta badaude gaur egun interneteko kontuetan trebak ez diren pertsonak, batez ere adinekoak izaten direnak, eta hau iruzura egitea eresagoa suertatu egiten da. Beraz, Oker eta nire bideoaren helburua, zuen arazo eta duda guztiak argitza izango. Iruzur estortzioen gaiak bi dira. Lehenengoa, zure kontua eduki ilegala dituen webgune batean sartuta dagoela, eta bigarrena, zure konputagailuak birus bat duela. Bi kasu hauen bitartez, zu larritzeko mehatxatu egingo zaituzte eta dirua beraik bidalitako kontu anonimo batean sartzeko esango dizute. Hona hemen adibide bat. Askotan ezkara mezu hauetan hartzen spam karpetara ailegatzen direlako. Spam karpeta da fidagarrik ez diren emailak heltzen diren karpeta. Joan gaitezen spam karpetara. Nire kasuan Gmail kontu bat daukadala egin klik. Hemen eta hemen. Hemen daukata adibidez horrelako mezu bat. Mezu honek aurretik esandako ezaugarriak betetzen ditu. Lasai, mezua ingelesez dagoen arren, esaldi esanguratsuenak euskaratuko ditugu. Azteko nire pasaitza daukala dio. Hori nire betetze data da, ez da nire pasaitza, baina jente asko jartzen duenez, funtzionatzen die. Beste ezaugarrien artean, bideo pornografikoa, birusa eta azkenik ordaintzeko kontua. Bueno, orain badakizkigu identifikatzen mezu hauek, baina zer egin aldugu gure buruen babesteko? Bueno, onerako mezuren bat jasoz gero, soluzioa oso erresa da. Ez derez egitea. Izan ere, mezu hauek jende askori bialdu egiten dira, norbait engainatzeko esperantzarekin. Hau izan da guztia, eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengo arte. Agur!